literario suposatzea gatoz. Hernandorena kulturtaldeok nahiko mugatuta sentitzen ginen enpresa aurrera ateratzeko eta orduan saiatu ginen argitzen persona egokiak horretarako eta argi dago bilatu genitula. Pello Esnar, Euskal Ikerlari Fina eta Xavier Eguzkitze, pertsonalaria eta komunikatzaile bagabea. Orduan, beraiena da hitza eta gu disfrutatzea. Alako kuadraina biltzea itzaldi egin eta Pelok badu, itzala ikusten denez. Nik gehien bat gure aurkezpen bat egin dute, baina gaurko itzaldia nagusiki Pelok emango du. Ikertzailea dela esan digute eta egia da, ikertzailea da Pelok. Ez dakit, bertso mundua oso gertutik jarraitzen ez duzuen ogerra da ez duzue aditzera hundirik izango edo Peloren arrasto hundirik izango, baina bi hitzetan esango dizuet Pello Esnal, Pello Mari Otañoren izen berekoa dugun hau, orain ia 60 urte jaio zela hemendik oso gertu, handu bainen, 60 urte egiteko, beraz oraindik puska batean lanean ari behar luke, baina oraintxe jakin dugu pentsio dunei izoztu ingo zaizkiela soldatak, baina funtzionarioei 5 jetxi. Orduan, susmoa daukat, aurten erretiro hartuko ote duen. Aben egiten du lan, kurrikulum zuzendaria da, maisu izana, fraile ere bai, eta hauek asko jakiten dute. Pello Mari Otañori buruz hainbeste ekitaldi antolatu dituzu ere ez, pentsatzen dute, mila aldetatik hurbildu izanak izango zaretela Pello Mariren figura interesgarri eta erakargarri horretara, haren bizitzaren arrasto nagusiak eta emango zizkizueten, haren obrara hurbiltzeko aukerak izan dituzue, eta badakit aste honetan bertan larru batean ere izango duzuela beste jaialdi eder bat, eta baina saiatuko gara, batez ere Pello saiatuko da, Otañoren lana eta bizitza eta pentsakera eta beste ikuspuntu behar bada berriago edo bitxiago batetik ematen. Bat bitan banatzen da, izenburua Pello Villarria da. Pello, nundik, zer banatzen da bitan? Bukaeran jakiko duzuen, arratsaldean, bukaeran jabetzen baldin bat zerate horretaz, etzerate erosi. Beraz, pixka bat gauzak azaltzera goaz, bioen artean asmatzen dugun, Xabiarrek ez du ezan oso garrantzitsu bat bideok garela feminis, hau da, ekainekoa dela bideok, eta feminisak ez gara bikoitzak izaten, anuntzak izaten gara, euskeraz izan da saltxero gutzak. Orduan, mailatzen saltxan eta behar da horregatik etorriko ginen ona, nire aurkezpena egin dut, mila gauza esan ditu, hau ere beste lineak saltzetan sartuta dago, eta hala ere, bat dirundik ez gara asetzen. Orduan, asai egingo dugu, arrazo dugun bitan. Bestalde, poste naiz, ez mikrofon hori jarri izana, nire ekatxa hondietako bat emendik aneztut entzuten, eta emendik aneztuten dudan, pixka emendik entzuten dut. Orduan, mikrofonarekin eta desazte egitzenek bestelare bai, eta horrela behar bat da, txika bat, nire giroan, errexago ikusko dut nire burua. Orduan, bat bitan banatzen da. Nubetatik hasi behar eta hasiko nahi, hemen bertan, zan egin zizurkinen, behar da, eratik ez oso guzti, Antonio Zabalak, Pello Mari Otañori buruz esandako batzuei.
Horren dela, 16 urteko kontuak dira, behar bada Teodora Zuetzinen urruti ibiliko, eta aurkezpena, liburuen aurkezpena bidiburu dira, eta hementzen zizurkiren bertan egin zuen, eta izan zen. Horren dela, 16 urteko maiatzea. Eta Antonio Zabalak besteak beste hitzauak esan zituen. Badakizu berak, bi urteetan izan buru belarri sartuta Otenoren liburuak idazten, buru belarri egotuta egin izan. Izan da bere bizitzako azken obra hundia. Bere Auzkoako liburuk eta lanak egiten hasi zenean zalantzan egonda. Ezakien, Pello Arrontarekin hasi, ala Pello Mario Otañarekin hasi. Eta orduan ikusi zuen Pello Arrontaren alaba, hemengo ezaguna Pello Mariren ez dakit zein zan justu, baina zaharragoa zela. Orduan hasi zan Nikela Txintxarrirekin hasi zan lanean. Eta justu zer gertatuko, eta alderantziz. Hau da, lehenago itzala, Pello Mario Otañoren xeritartekoa, Nikela Txintxarri baino. Eta orduan egitu zan, liburua Pello Marirena egin gabe. Bestalde, zegoen informazio gehiena apaiz ezaukan, Jose Antonio Otaño, Andoindarra, Jainkoanekoak, eta haiek anaioa pastu zen, Jose Ignacio izenekoa, eta nire amon basarriak haiek auzo egiten ziren eta auzoak nola konportzen dira herrietan, eta Jose Ignacio Trakullu egiten zioten, antxe lehiotikari ikusten zutenean, hementzen horrek, Jose Ignacio Trakullu ezin dita ezakullu. Giro hortan azitakoa dela, eta beste bat ere gogatzen egitu Jose Antonio Otaño erresago kurtzan etorri zan baino. Eta horrelatuak beti belarrenaz. Kontua da, Zabarra, orain dela 16 urte hitzauak esan dituela zizurkien bertan. Urte terdi jardun ondoren, Pello Mariren liburua biltzen. Liburu horiek prestatzea lan egetsua izan da. Urte terdi bat kosta zaiguna. Denbora hori, nire burua Pedro Mari eta gainontzeko Otañotarrez epea edukide. Hitza ere, sarruten egiten nion Pedro Mari. Eta haren erantzuna oso garri ez baina, nola baitere entzuten nuen nire barruan. Behar bada, txorakaritzat joko dituzu egitzu horrek. Eta badakit hori egite izan dira. Azkenean, hain barruan sartu zen, Otañoren bizitzan. Azkenean, izketan mugatu zuen. Eta berak esaten du, berak ere, nolabait ere, entzuten zuela zer esaten zion Pedro Maritarik sinisten dut. Ez dira umek egin. Orduan, kontua da, gaur pitzatioen Xabier eta Bilot, zertatu nahiko genuke, denon artean ia sumatzen duen zer esaten zion batak eta zer erantzuten zion besteak. Hortarako, pista ematen hasiko da. Lehendabiziko pista. Zuek ere konturatuko zinaten, gutako batzuk gehiago balio dugu kontatzeko gauzak azaltzeko baino. Beste batzuk, alderantziz. Zerbait esplikatu behar dutenean, egiten dute gauzak azaldu nola dio. Eta normalean, bigarren hauen jarduna aspergarriagoa izaten da. Gauzak harriago esaten dituzte, baina aspergarriagoak izaten dira. Besteak berriz, kontatuz esplikatzen dituztenak izaten dute oso gauza xamurrak eta oso politek izaten dira. Azken hauetako bat izan diteke, atxagabera. Baterako. Atxagak, gauzak esplikatu jarretunean, ere kontatu dugu ditu. Zabala horietako bat. Zabala bandana zen, gauzak bandana. Bakatu dugu. Gauzak azaltzen zehar zen, bosta egiten zuten, baina kontatuz azaltzen dituen gauzak. Hor, ez dakit, evangelikoan ere
hortxe dago, ez? Nola, behin degin gizon bat juntzen egon Jesusita galdetu zion, jauna zer egin behar dut, zerua irabazteko, eta Jesusek esan zion, zer dio nekeak. Jaiko maita ezazu. Eta, lagun buruan ere, zero burua ez da, hori egin da, ez da, zentzun da. Eta hor du bestea tentatzeko galdetu zion, nor da nire lagun burukoa. Eta Jesus ez zera egin zion. Behin batean batzen bizun bat, Jerusalemetik norak bala, eta lapurren eskuetan eroritzen, eta lapurrak gainatuzkaten guztiek edortu egin zuten eta antxe dut zuten. Jaixizan zela apaiz bat eta Samarian onaren parabala. Kontua da, galdetzen dio, zein da lagunurkoa eta berak zera erantzuko eta historia kontatzen dio, kontatu egiten du. Kontaketa horiek beti gelditzen dira buruan, betiko. Esan izan balio, lagunurkoa da ez da gizer, danak astuko ziren. Baina, zabala horietakoa. Orduan, esaten duenean, berak, Pedro Maribirekin atzea izketan bezala eta besteak erantzun dioa, zerbait esaten ari da. Lehendabiziko pista hori ez zuen. Bigarren pista. Urtik egitea, xatzen dara, bigarren pista. Ez dakit zer emango dukeen jakitearren, euskeraz, egia hitzaren azpian zer dagoen. Hau da, zein da egia hitzaren etimologia. Aitz korri zerran, badakigu, aitz labe-labeko aitz gorria. Hori garbi dago. Beste zerbait hitzekin ere, garbi dago gutxi bera, baina egia hitz horren azpian zer esan nahi du egia euskera. Dakigu. Baina, badakigu grekoek nola esaten dute, zegin zerabiltzen duten egia esateko. Hala, aleteia. Aleteia, esan nahi du, hori, badakizu zer da, ez ezkoa da. Ukazioa da, hori. Medikuk ere aritzen duten Alopezia, eso dara diago? Alopezia. Gabezia. Eta anemia. Bai, bat izen gaude horretakoak. Anoresia. Bai, hori guztia dira puntako egiten da. Anoresia apetiturik ezakana. Bai, alopezia egin ezakana. Afonia ezakana. Leteia hori. Asistolia. Asistolia bai izuzarra. Urtetan aurrera guatzen hor, gero eta gehiago eta falten gara zan behikuetara azkenean ikase egiten dituko gauzak. Badakizue bihotzak bi movimentu dituela. Bat, itxi eta zabatu. Gogoan izango duzuen eskolatik, bai, hau sistolea dela, eta hau diastolea dela. Sistole, diastole, diaspora, bai, sis, bildu, di, zabadu, dia. Bai, eta zer gaitza da bihotzarena, bihotza, gelditzen bali bada zabalik, eta ez bali bada gauza, izteko hori asistolia ditzen zaio. Eta ez bali bada gaire izteko eta beri, bihotza izten danean bere gisa zabaltzen da. Hori, horrek bombaren lanak egiten ditu. Bai? Asistolia gaitza da, horren dut, ez gauzak hau egin. Adiostole gaitzarik ez dago. Bihotza berez egiten dut kanpora. Zer konpera zorra. Jari gira, bat bita banatzen da, jari gira pixka bat. Hori kontua da, sistolea eta diastolea. Asistolea dela, bihotza erabiltzea hortxe. Gauza ez dela, bere baitara bintzeko. Hori dut,
gara jartzeko laguntza bat. Orduan, kontua da, bera esaten dugu, egila bada bat, kendu, eta zer da aletegia, hori da kentzea, gabetzea, lete, bai, berekena ez da, estalkia. Estalkia, erderazko belo, bai, ordu aletegia, zako nintzake. Gauza, egiari edo aurrean daukagunari, ganean dakar zera hori, jantzi hori, daukan estalki hori, kendu, hor, agirian gelditzen dara. Direktorentzat hori zan egia. Gero, hitzak galdu egin du. Guretzako egia da, norbatek esaten duena bat etortzea danarekin, gertatu danarekin, edo horrez. Rutia joan nintzen. Egia, da euskeraz, egia, agiri, otxebilikoak, eta erderaz, berez, izango litzake, despelar, deskubrir. Hori da egia. Azpian, diskutuan dagoen bakoa da. Orduan Zabalak, bere izagartatu zitzaion, apagatu zarira. Zabalari izagartatu zitzaion, urte terdu, jarri ondoren, azkenean topo egin zuela, otenarekin, erarekin egin zuen. Egitea, egi izateko, bigarren ezagarri bat behar du izan. Eta da, norberari zerbait esatea. Eta latentako algira egia, espainoan dio norberari zerbait esatea. Eta orduan Zabalari zerbait esatea zion. Berari oso barrutik ikutzen zion zerbait. Horrean zerbait ikutzen zion da horregatik. Azken batean hori esaten ari zaigu. Zabala. Zela ertatzen da. Perumaninen bizitza hartzen baldin badugu, denbora guztian hori izan da. Etxetik, errekaldetik, karidadeko horretatik errekaldera. Sistorea, iaztorea. Horrik eribitzen geharok, askotan, pulsometroaren egitzen geha, minutuko hainbeste taupadako frekuentzian entrenatuz, eta taupada horiek zenbat eta gehiago mugatu, minutuko zenbat eta gutxiago behar izan, orduan eta sasoi hobea ez da. Alegia, taupada bakoitza indartsuago den seinale, eta uzkurtzen den bakoitzean indar gehiago duen seinale. Eta hori oso garbi ikusten da Pedro Mariren ibiliari eta bizitzari gainbegiratu txiki bat ematen diogu. Zenbat aldiz uzkurtzen den bihotz hori, zenbat aldiz egin behar duen uzkurtzeko, ixteko ahalegin hori, gero berez, bere onera etortzeko. Itzulera hori berez egiten du bihotzak, baina uzkurtzeko ahalegin hori bortxatuta egin behar izaten du. Eta bortxa handia nabari da, nola ez, Pedro Mariren hainbat joan etorritan ezinbestea, derrigorra ikusten da. Errekalden jaio zen, gu gaurko itzaldi hau Zizurpil goian zerakoan bi aldiz pasatu gara handik, eta itzaldirako pixka bat zentratzeko balio izan digu oker horrek. Eta errekalden, hantxe, etimologikoki hain begien bistakoa den errekazulo hartan sortu, eta gero, ezinbestean, karidadeko bentara joan zen familia. Familia edo familiaren zati bat behintzat, Jose Bernardok errekalden segitu zuen, eta naiz eta karidadeko bentan bizi izan, askotan itzultzen zen, oso maiz itzultzen zen, errekaldera, bere sortzetxera, Pellomari. Karidadeko bentan bizi izan zen, 17 bat urte zituen arte edo. Eta orduan familia, eta kasu honetan ere bitxia da, familiaren zati bat Donostiarako egiten da. Eta ama alere Zizurkile geratzen da. Eta orduan ere ikusten da
bere bihotzaren buzkurtze hori eta bere onera etortze hori. Sistolea eta diastolea. Donostian bizi da, baina askotan itzultzen da. Karidadeko bentara eta bide batez Errekaldera. Hemen eman zuelako lehenbiziko arnasa eta bere onera etortzeari seguru asko ona bere sustraietara etortzea zelako Pello-Marirentzat. Beste horrenbeste gertatzen da Ameriketara joan behar izan zuenean ere, Ameriketara ere zen noski kapretxoz joan, ia antzer dagoen bere buruari galdetuta. Ezinbesteak derrigorrak eraman zuen ara, eta zoritxarrez ez bi bakarrik gainera. Euskal Herria eta Argentina dikotomia hori gardia agertzen da Pello-Mariren bizitzan eta bere bertsogintza eta bere ekarri guztia behar bezala ulertzeko ezinbestekoa gainera hori barneratzea Gipuzkoa, Peruako, hemengo errekazuloak, hemengo basoak, hemengo mendiak, eta hango onbu bakartia, hango lautada zabalak. Bizimoduari dagokionez ere, badu hori, dikotomia hori, badu izaten ekoitz hori. Alde batetik, artista zen, artista ikaragarria, guk gaur egun izugarri baloratzen dugu Pello-Marik egin zuen lana, behar bada urteek ematen diguten ikuspegi zabalago hori, perspektiba hori ere badaukagu, eta nilo behintzat oso okaino zale izan naiz betidanik, eta ohore handia izan zen niretzat, orain urte bordoska, orain 12 urte. Donostiako Atano 3. Pello-Mari Otañoren karakterizazioarekin haren larruan sartu eta haren bizitza interpretatu ahal izatea. Artista ikaragarria zen, baina jakina, artista ez da beti bere arte horretatik bizitzeko kapaz izaten. Asko beste ogibide bat bilatu behar izan dugu. Eta Pello-Mari Otañok ere zerbait egin behar zuen, baina inor baldaki seguru ze ofiziotako gizona zen hura. Gainera, niri oso bitxia iruditzen zait. Txirritak alproja bat izan zen. Alproja, alterra, behin bati esan hemen zion motel, tristea hor. Triste behongo ez dauka. Igande iluna barrata, bihar goizien berrez asei badanian. Lanak ikeatzea lau, lanak ikeatu gana txirra, iez ala, txirrita, ikeatu ez model, kontuan lo igual ikeinik. Ura alproja zen, bakigu, arginean, baina arkein dago pareta asko igual ez da izango bazterrena. Pello-Mari berrez gizon arrespetagarria. Ze ofizio ez daudan barta. Bai, hartzantzan, orain hartzantzan Ameriketan arrantxo baten onduan. Albaitaritan aritutakoa, ofizio askokoa eta batere gabea. Zergatik egin zuen, hemen ez ote zioten ez erreskintzen, hemen ez ote zeukan bestelako ogibederik ateratzeko modurik. Eta hemen diputazioak eskeinen ziezaioke, seguru asko zerbait hor irakurrizako eskepeio. Oso interesgarria baita, pixka bat bere izaera hobeto ulertzeko. Hil eta bi jastera, Argentinan bertan, La Baskonia aldizkariak argitaratutakoa da. Maiatzaren 30. Bera zazpiak izan, eta handik 2 astera edo, algunago, eta biloentzat erderaz dago eta... Ez gai zaudu behar ditek. Ha luego de publicarse la colección
colección de poesías bajo el título de Altar, Argentina, se pidió en un periódico de San Sebastián que la Diputación de Guipúzcoa creara para el poeta ausente, una plaza de recopilador de cantos populares. De esos cantos cuya música es la misma, pero cuya letra es tan variada y jamás escrita, que se transmite de generación en generación, adulterándose y corrompiéndose cada vez más. Percho papel academia. El poeta hubiera recogido esas canciones, las hubiera depurado y vuelto a su primitivo estilo. Y la Diputación, de formar ese archivo, hubiera levantado un verdadero monumento a las letras patrias. Pero los diputados carlistas no podían hacer nada por el poeta, era liberal. Y los diputados liberales no podían hacer nada por el poeta, que era un desordenador. Que era un artista, la idea, artista que arrastu un desordenador, bera eta. Hori pello kondo dakin, erekin lanean ere behar izan. Eta, bai, beste bere bizitzaren arrasto bat Franco Poñiki ematen digu idatzi horretan, hil eta bere arresu idatzitako izitegu horretan. Eta, alegia, horixe, ofizio jakinik eta ez, Donostian bai taberna bat zutela, eta baina tabernan ez dakigu, nun pasatzen zuen demoralia, mostra horrean, zein aldetan, eta antena eslangile fama hundiri zeukan, eta baina, alere gizon errespetatua eta mira hundikoa. Beste bi aurpegiak bapatekoa eta idatziarena. Guri idatzia iritsi zaigu gehien bat, eta benetan da, haren ekarria, haren egokitasuna, haren aberastasun paregabea. Eta horre mamitzen dira berean bere beste bi izateak ere. Alde batetik gizon kultua, eta hemen diputazioan eskaintzeko zoari izan ziren lan horretan ere, nolabait aitortzen zaio maila hori, bilketa lan bat, kulturarekin lotura zeukan lan bat, eta bestetik bere izate herrikoia, eta bere nortasun zizurkildar hori gabe, hemen ikasi eta bizi izandako izate herrikoi hori gabe, seguru asko ez zuen lor sekula lortuko Pello Mari Otañok, jendearen gana hainbeste iristea, jendearen barruan hain errez sartzea, eta egun urteren buruan denon gogoan izatea, eta haren oroitzapenetan hemen kuadrilla ere garrantzia. Segi Pello. Hirugarren pista hor dago. Hirugarren pista, laugarrena falta. Horren dela gutxi, euskaltzaindiak izandatu ditu euskaltzain emerituak, emeritua izateko, batetik lana asko egin behar izaten da, eta bestetik urteak izan hori da txarrena. Orduan, horien artean bada, estatu batuetan bizi dela judua, judutarra, eta soziolinguista hauniretakoa momentu honetan, eta euskarak asko zorbirona. Begiak asko zabaldu dizkiduna. Joshua Fishman da, eta euskaltzain emeritu izendatu dute, eta honek hizkuntza gutxituen inguruan asko idatzi du. Gere, hama hizkuntzaren giza da, juduen hizkuntza, giza, eta orduan horren inguruan zeratu ditu gogoeta batzuk egin ditu. Labor esan da. Beranentzat hizkuntza baten erdigunea, familia da. Familia inguruko lagun artea eta inguruko giroa. Eta ondoren, datoz zazpi ustai datoz erdikune horren inguruan. Batetik, endabiziko hirunak ditugu
batetik helduak, helduen hizkuntza, gure Jon eta Amonen heldu aberatzen. Gaur egun, gauz askorengatik atzerak gainituan hori. Hori da bat, bigarrena da, hori idatzi eta idazten da dakiten zea horiek. Eta hirugarrena da, hizkuntza batua egotea nolabait ere, zeratzeko, idatzean izateko eta nolabaiteko forma. Horiek dira lehendabiziko hiru uztaiak. Azken batean, hizkuntzaren etorkizuna jokoan dago, eta jokatzen da familian. Eta gertuko ingurunean. Eta gero dator, hiru uztai txiki hauek edo, helduen mundua, dator idatziaren mundua, dator hizkuntza batua. Eta horiek lagundu egiten dut. Eta gero kanpoan dator beste lau uztai. Eskola, hori kanpoan daude, laugarrena eskola da, bosgarrena da lan mundua, seigarrena Fishmanen arabera da herri administrazioa euskaldun behar omen da, eta hor dator komunikabideak eta hor daude, eta gero zazpigarrena da unibertsitatea. Bai, eta hemen dago gauza asko hitz egiteko honetan, segitutako dugu. Hau da, azken batean, hizkuntzaren etorkizuna nun jokatuko, jokatzen da hor familia inguru horretan. Euskara gaur arte bizirik iritsi baldin bada, hain guztu horregatik da. Da, erdigune honek funtzionatu duelako. Familiak, inguruneak, herri txikiak, honek funtzionatu duelako. Ikastola atzo goitekoa da. Unibertsitatea zer esanik ez. Euskal komunikabideak zer esanik ez. Zer hartatzen da? Hizkuntzaren geroa, jokoa edo jokatzen da esparru horiek dirala hain guzti merkeenak, diru gutxien ematen dutenak, dirua gastatzeko aukera gutxien ematen dutenak. Eta hemen ari gara dana adarrak eta guztiak zer eta ikastolaren mundu horretan, komunikaberen mundu horretan, administrazioa euskaldun du horretan gabiltza. Zenbat, milioika unibertsitatea sartu behar euskara, hori guztiak egin behar dira. Milioi guztiak ortsen dituaz. Noiz eta etorkizuna dagoenean gauza txiki hauetan dagoenean etorkizuna. Claro, zer gertatzen da. Bihotza espanimada euskurtzen, espanimada familia. Familian espanimada euskara egiten, alter. Zerbiera beste guztiak indartzen. Eta dirua ez da horrek izten. Gure esukaldea inorazta eguriko dirua banatzen baino euskera dizteatik. Eta injustu hortzen egiten duten topo Antonio Zabalak eta Pedro Mario. Xabiak esan dut Pedro Mario eta batzuen hemen etorkizuna, batzuen hemen izan dezakeen lana, bertsolatien inguruko gauzak biltzen oso lan polita egin dezakeen bizi-bizitik dagoen, inakazioen kasorik egin politika intektzea. Handik, 50 urtera, gauza, berbera tartatzen zaio, Antonio Zabalak. Inor, kasorik egin badera horrekin da, gara inolako diru laguntzari gabe eta bitartean berak ikusten zuen dirua bazikoa beste nola baitera. Eta berak egin da berriro eskatzen laguntza eta inor gutxi ematen ziren laguntza. Hortzen egiten dut topo Antonio Zabalak eta Hermane egiten da, seguro esaten ziola. Ni ere zioa zela Hermane. Eta Hermane esaten zela. Antonio gutxi hori. Oiga, nire ustez elkarrizketan hoxe. Eta mezu, ez da mezu alaia baina, guretzat oso tokarria da, zizurti
beste eskola txikien eta goimetu guztia uste duten hemen sortu zela. Noiz eta gure joara guztia dela leku ondutara bialtzea gure semean noiz eta etortzezula hemen dago. Horrek ez du esan ez dela herri txikitatik dara behar. Bai, beti jakin behar dugu, Pelemarik ez dela utxik. Eta goi mailako poesia egiten duenean ere bertxotan egiten. Bertxotan eta erbe sartu nahan bertxoetan. Gero izan zen artista undila saiatu zena Pelemarik Otañoren atzetikan gauza berbera egiten. Aitzol, Horixek, horixek euskalduna poemak egiten duenean, behar itzaurrean esaten du. Nik bertxotan egin nahi dut, Pelemarik Otaño bezala. Errikiak hori maite duelako, baina xoe-xoe janda ekin uste. Gaur zenedak euskalduna bestea, bertxina jarrare. Egin bat, sarrerako anortiko gara, ez dakit du. Zer nahi dut, oso zaila dela. Bertsolaritzak kultua egiten da, adiderean derrikoia egiten da. Pelemarik Otaño, bete arasuna. Horregatik, otarria da. Olako herri txiki batean, sortu izana, olako herri txiki batean dago, mila gauzaren geroa. Gertatzen da, zuek, ez zura aukerarik ematen dirua dakatzeko. Orduan, dirua beste nora batera gertatzen dira, unibertsitatera, eta gauza handiak egitera. Noiz eta etorkizuna, orain arte bintzat hemen egondanean, eta horrek ez duzuna beste aski hauenik. Zona dut, jakin egin behar dela, bin mugimendu horiek bihotzaren bizitza bitan banatzen da. Indarra ez da esatea, ez bilak izateko ditugu behar. Hor, etorkizuna sistolean dago, barru dago, zure horretan dago. Gero beha zabalduko da, eskolina dela gauza, euskera, bizirik euskera, benetan, etorkizuna dagoen horretan, ari da, beraz, Pelemarik Otañoren behar hitza da kontuz asistorearekin. Kontuz asistorearekin. Behar izan da, eredu, eta hain eredu izan da, azkenean, hitza da Euskal Herritik kanpora. Oso dramatikoa da, Pelemariren bizitza oso dramatikoa da, gaudenean oso artigarria da. Barruan dagoen egiarik gainen euskaldundia kendu, argi-argia azaltzen zaigu, ariria egiten zaigu, barruko egia eta egi horrek ukitu egiten nahi. Instrumentua da, Nik uste Pelemariren berbeso sorta ugari eta ederretatik behar bada hau guzti ulertzeko egokien datorkiguna ondoren kantatuko dizuetan hau dela. Orain 12 urteko emanaldiatan kantatu genuen doi berean kantatuko dizuetan. Ez da jatorrizkoa, baina egokia erotan nire gustoko dut. Euskal Herriko lur maite hartan jaio nintzan baserrian, itzal handiko intxaur arbol bat dago gure atarian. Haren ondotik irten da noiz nahi maldako gaztainerian, edo sagarrik onenak jaten Luberriko sagastian. Arbol tartian bizitu nintzan, gazte denbora guztian. Hemen uztutu egiten da. Utzita etorri nintzan, lurra ikusi nahi nuan, aritz tantaiak pago lerdenak, nola ez izango duan. Orain hartzantzan Ameriketan, arrantxo baten onduan, eguna pasa larrian eta giratzen aizen orduan. Nere begi
Mutilak gozatzen dira aldameneko onbuan. Hainbesteraino tristetutzen naiz ere muzabaloietan, arbola mendi eta errekak falta diren zelaietan, nune torrita eseritzian, onbultzarronen zainetan, edo ilota ostotartian, bere abarre bikainetan. Ene amatxo nik nola esan, zenbat sufritu zendetan. Nere lagunik maitatuena, Onbulaztana zuzera. Txabolondoko onbulaztana. Txabolondoko onbulaztana. Nere laguna zuzera, baina azkeneko bertsu da, laugarren bat badu horrek bestera. Ni hemen bizi naizen artian arren emon zeite zutik ikatzen dana. Txabolondoko onbulaztana maitatzen zaitu gogotik. Txabolondoko onbulaztana maitatzen zaitut gogotik, baina bihotza erdipitzen zait joatian zure ondotik. Nere gogora ekartzen dezun oroimen gozuagatik, nek zure itzala nahi dut ikusi, ez dizut eskatzen fruti. Ni hemen bizi naizen artian, arren egon zaitezutik. Nere lagunik maitatuena, onbulaztana zuzera, argatik nator zure kolkora, gaur malkoak isurtzera. Iruditurik naramazula, atariko intxaurpera, beti izango zaitut goguan, baina joan nahi dut ostera. Euskal Herriko zuaizpe hartan, nere ezurrak ustera. Ergi ikusten dara oso hauetan, lehen aipatu dugu zenbat aldiz uzkurtzen zaion bihotza, eta gero, bere onera etortzen denean hartzen duen lasaitua. Nik behin estatu batuetan biziren hartzain bastandar bati entzun nion. Joan zenean, pentsatu nintzuen, irunik behar diman hemen zizkioten da, bakar utzi eta pentsatu nintzuen, mendik asko hartara jo behar dira. Ia, handik zerri ikusten da, bastanen da ditu, eta asko batera iorduko hiru lau oso ikusten dira, eta ia handik zerri ikusten da. Mendik asko da jo, eta herririk ez. Eta, ia beste, altuako hartara jo da, ze ikusten da. Ara ere igotza, herririk ez ikusten. Eta, gero esan zidan. Nik, hemen nagoenean, kotxea Euskal Herria begira markatuko guztien dira. Ara joaten nahi zenean, Amerikara begira. Ikusten eta jomarirenak gehiago egoten zirela, kotxea ez geno begiak eta sentimentuak. Ona begira, baina, azkenean bere izatea eta bere obra aberatxau uzkurtze eta bere onera etortze horrek utzitako izan da, beraz, bera kenatuko zen, baina guri gozatzeko ere balio izan dira. Hori zen guztia. Galderarik edo baldin badago, zuen aldetik erantzuzia dugu eta gainera ez dakit, zuek egon badota, zuek ukania datu, ukania
gogo eta egin duen liburuan. Aldarri horretatik, nik uste dut, liburu honek ere asko laguntzen duela zenbait gauza beronen ekartzen eta behin eta berriro gauzai bidea buelta emanez. Guk hemen, alegina egin dugu, pixka bat gure ikuspegi batetik behintzat, betiko gauzen berri ematearen, nola bat ere gure ikuspegitik edo eman horren daki. Baterari ez daukatu. Eñomari kantatu beztuenez, neure bertso batek emango diogu amaiera gaurkoan. Pello, bueno, diálogo igual, Pello kantatuko digu beste bat. Pello, Xavier, Orbi, Geminis, elkarrentzako segida ipini. Pello Mariren taupaden gisan, bihotz bat behar genuke izan, beita betiko, elkar lagunduz saiatu tinko, asistoliak ezkaitzan ito. Jardunaldi hauek eta oroitzapen goxo bat Eñomari zaharrari bere biloben bitartez. Eskerrik asko.